Bueno, ba, aurtengo Euskara Bildua ospatu berri dugu. Teknologia burujabetzaren esparruan datuetatik abiatuta egin nahi izan dugu hausnarketa. Nik uste dut lortu nahi genuen emaitza lortu degula, hau da batetik uste dut bertaratu direnek edo izlari moduan aritu direnek erakutsi digutela datuan kontrolak edo zaintzak zer implikazio ditun, pribatutasunean duen eragina, eta horren inguruan interesgarriak izan diren ba, hainbat lan lerro mai gainean jarri direla, bai hezkuntzaren esparruan egin behar den lanketa zaretze lana azpimarratu da, behin eta berriro, eta gero ideia bat niri behintzat garbi geratu zait, eta datuen kolektibotasuna erreparatu behar diogula, hau da pribatutasun modu kolektiboan ulertzeari. Beraz, zaretze lana beharrezkoa dela, modu individualean baino kolektiboan ulertu behar dela gaia, eta besterik gabe, bueno, hausnartuko dugu guzti hau, ea jokaera eta lanlerro berriak martxan jartzen diren, da hurrengo urterako Euskara Bilduarako gaia pentsatuko dugu guztion artean.